3-1 aurreratu da Pello Etxeberria, baina azkar irauli du egoera Iñaki Artolak. Erasokor jokatuta 7 tanto segidan egin dizkio Etxeberriari. Sakez oso ondo alegiako aurrelaria, zabalera sakatzeko tentaziorik gabe denak eskerparetan jarrita. Eta errestoaren ondoren azkar pilotaren bila sake errematean tantoa bukatzeko. Jokoari erritmo handia jartzekoa da Pello Etxeberria ere, baina Artolak ez dio utzi, berak jarri baitio erritmo itogarria. Bideratu bai, baina bukatu egin behar izaten dira partidak buruz buru batez ere, eta bigarren zatian berdin jarraitu du baikoko aurrelariak. 6-6 ere aurretik izan da Gipuzkoarra. Artolari zalantzaren bat eragiteko moduko erreakzioa izan du Etxeberriak eta 4 tanto egin ditu jarraian, 6-10. Baina zalantzak Etxeberriak berak izan ditu gaur. Asmatu ezinik ibili baita tantoa bukatzeko eta pilotaren bila joateko ere bai. 22-14 nagusitu da alegiarra. Artola finalerdi tanda 3. Gaur 8, 20 Larrazabalen aurka jokatuko du final aurrekoa. Finaleko helburuoi hor dauket, burun jarrita, gezurri ez esango, eta horrez gain final erdite iristea behare, balio goazan ezako, ez da? Lau bakarrik iristeie horreare, gaur baloratu, ospatu, aldan neurrin, eta bihartik ilusio guztikin urrungoa prepatzea.